Kaixo bikote, begira zein bikote ederrarekin natorren gaurkoan. Irati Marin eta Julen Taboada, ongi etorri Kalaskara. Kaixo naia. Zuen maitasun historioa etxetik jarraitu dugu astero. Eta gaurkoan, primerako amaiera emango diogu. Abai? Ze prestatu diguzu? Zita gazi gaizto bat. Gaiztoa. Venga, Naia, zer da hau? galdera batzuk prestatu dizkizuet. Erantzun nahi ez badituzue, plater horren azpian dagoen jaki goxoa probatu beharko duzue. Noiz da bestearen urtebetetzea. Zuk nire badakizu, nik zurea ez? Martxoan da? Noiz, martxoan, Julen. Ez. Uf, bat, bi, Nolakoa izan da, zuen zitarik txarrena eta norekin. Osea, ginen etzeten pandemia osoa. Geditu ginen, baina eske horroroso, porque nik pentsatzen duzala modu batea, eta gero izan zen kompletamente desberdina. Gauen gelitu ginala parke baten bezala, eta nire kuadriakok zeuden zuaitzaren atzean izkutatuta ni jakin gabe. Ordenatu aktore hauek talentu gehien dutenetik gutxienera. Kimetze Txabe, Ander Ayerza, Garazi Urkola eta Mikele Arizkorreta. Kimetz goia, kimetz lehen. Venga. Baina asko maite Gero, dut. bueno, denak. Ez egon antzun behar. Azeitunan likidoaren Baina usaina. mazak eta eskizut pentsatu nahi, Baina zagoartu ez. Kamerak itzalita egon direnean, goazeneko norbaitekin musurik eman alduzue, eta norekin. Estampida. Eta erdizkan entzute badeu, osea, erantzun bai edo ez, baina ez izan zenekin eta jan. Ez igual honekin delatatzen ari gaia, Julen, a ber. Nahi zu? Bai. Bia da, Ez dut galdera erantzun. Ez dago maitasun historio goxo bat ospatzea bezalakorik. Eta zuek badakizue, ni datorren astean saltxa gehiagorekin itzuliko naiz. Ongi izan eta musu pila-pila.